konparatuko dugu zuek biak coach edo irakasle zinetela Betizu taldean. Zer da coach izatea? Marroi bat. Niretzat marroi bat. Zein zen zure funtzioa? Umei edo gaztei erakustea, estenatoki batean, nola dantzatu edo ze jarrera auki. Hori, aurpegi da beratu, Funtzionan gabe, Jose, zu, abestiko edo kantuko maisu zinen, ez? Jose Mendizabal, ahotsa lantzen erakusten dien irakaslea. Gabon, Jose. Gabon. Bai, musikaren inguruko guztia eramaten non bai. Zan kantatu, afinatu, tonoak, Zuk esan didazu, noizbait casting batera apuntatu zinera, noizbait egin duzu castingen bat. Bai, Betizuko castingan, klaro, irakasle izateko. Eta, Jose, zuk castingak pasatu dituzu. Bai, egonez bi aldetan. Alderdi hortan egotea, ez da bat errexea, azkenean epaitua zea. Nola egiten da casting bat ondo, zer da baloratzen duzuena? Nik adibidez asko baloratzen dut zerbait desberdina egite. Eraman bertsio bat, eraman agian sorpresa sortuko duen zerbait, eta seguruna hor bide bat eukiko duzu. Zuen hitza kontuan hartuta, casting bat egingo dut, eta zuek baloratuko nauzue, ados? Ados, zure burua aurkeztu lehenik eta behin. Kaixo, Izaskun Moiano naiz, berez bermeotarra. Oso urdurinago, hori agia esan. Hori oso tipikoa da, ez? Esatea oso urdurinago. Baina tipikoa da esatea eta egotea. Dantzatzea gustatzen zaizu? Bai, egia esan programa hontan guztita diprobatut, balleta egin dut, Hills estiloan dantzatu naiz, nola... Bueno, nahi dutzunean. Beste alditan esan da, batzitan edan da, azkenean beti gezurretan ara, barbikotea kantxan, beti da bizaltxan, ez biratu nire izetan. Besoa, dena, gorputza! Zer moduz ikusi nauzu nire lehenengo castingan, inoiz ez du alako castingik egin. Oso ondo. Bai? Jarrera honakin, alaitasunez... Begira, mese txiki bat eskatuko dizuet bioi, bale? Ze ekipoan, badaude gidoilari batzuk esaten dutenak, ez du ala ondo abesten. Gauza bat esango dizuet, makina bat jende entzun dut nik abesten, eta egia esan Izaskunek oso hotz polita dauka, eta oso ondo abesten du. Beraz, moztu ja,